Datorren igandea, maiatzaren 25a, egun haundia, garrantzitsua, zirraragarria. Oiopikorra jartzen zait, pentsatu hutsarekin. Europako legebiltzarrerako hauteskundeak izango dira. Eta hauteskunde batzordeak agintzen digun legez, propaganda tartetxo bat eskaini behar diegu alderdi politikoei. Besterik gabe, eman diezaiogun hitza, alderdi popularari. Vota Partido Popular. Lo que está en juego es la recuperación. Vota PP y tal. Vótalos. Tienes que meter la papeleta que pone PP y meter en el sobre. Porque nosotros sabemos mucho de meter en el sobre y tal y cual. Hemos votado PP y esta mañana oreja señalutako kamisetia jasoko duzu etxia. La roja nena, jagina. Xabi Alonso, eta. Oi, Andres? Baina, hori Andres. Zei jenzun Andres lehizau lagor? A ver, tira, bueno... Peperentzat botoa eskatzen? Bai, ez dakit, bideozintekin, arazoren bat, izango genuen. Bai, horrelako zerbait izan da, noski. Ikus dezagun orduan, beste alderdi baten iragarkia, peso, bueno, peso erena ez, Euskal Sozialistena. Zeuk mugitzen duzu Europa zure botuarekin, Euskal Sozialistak. Zuk aldaketarako ideiak dituzu. Zuk denontzako ongizatea aukeratzen duzu. Bota, tesor, eta, eta doira... Andaluzia eta Patxi lehendakari, pero lehendakari de Txipiona o de Boadella del Monte eta botua emoten badoztazo, txinuen dendan erositxako arraza bat jasoko duzu horregalo, eta peonada bat bebai. Ara, venga, buskatu PSOE eta... Baina, zer da hau, a ber, Bergarako batzokiko diruzaina hauteskunde iragarkei boikota iken, eo ze? Ea, oraingoan irugarrenean agertu beharreko agertzea lortzen dugun, Bildu! Maiatzaren 25ean Euskal Herria Bildu. Esan ez, troikaren Europari, prekarietate eta murrizketei. Esan ez, bakearen etxaiei. Oskatu, Bildu eta... Botua emotera joan aurretik egingo dugu barrikotia garitanokin. Eta kale jira herrikoixa. Eta jaia bai, Estrasburgo bebai. Eta gora kubo marroia, zerango marroia itar. Venga, nila noia, desemarko pirata etxera. Andres, ze egin dezuzuk Bilduren iragarkin? Beste norbait egin nahaztu nozu. Ne txostinaz, Bildukua eta. Bilduko entzako botua eskatzen nahi. Andres, mesedez, zatoz. Zatoz honea, mesedez, torri honea. Mekauen organikua nontzixan. Total be, kaka organikua. Katziz lagordik. Arrapo egin oso eta. Bai, Andres naz. Belgarako batzukiko tesoreru eta. Baina zertan zabiltza. Zeatik agertu nahi izan dezu beste alderdin iragarkitan da. Torri honea. Nola dire, Bildu, Amaiuro... Nola dira, vulkanizadoz matximarrena, nola dira. Andres Leizaola jauna. Ondo, gratu zaizu, eh? Ez dakigu zer tan ari zaren, edo zer nahi duzun, edo ze... Bakitze ze pasatzen da. Ze atarramentu dau. Bakitze ze pasatzen da. Guk, penugokok, haimesteko bentajia ateratzen dutzau bestei hautezkunde goiztixetan, ez dagoela emozin joan gita. Hautezkunde hauek behiraziko ditugu aidea, enelai, eta... Andoni, gure Andoni, liderra izateaz gain. Andoni... Andoni Ortuzar. Ez, Andoni Ferreño, no te fastidio. Andoni Ortuzar, akina, Ortuzar, gure presidenti. Liderra izateaz gain, bisotzoneko gizon zintzu. Bale, badaz, pagaldetu diot ez dakit, igual, beste Andoni batzen. Ferreño, eta... Kasu atzo jaixotako ez ara, eta ez duzu jakingo nordan Andoni Ferreño. Ferreñok, Xabi? Bizkaitarra zen, ermuerra edo. Mugakoa. Telekupon eta desde Palma con amor eta olakua presentatzen zitsuan. Goratzen ez ni, decenas de miliar eta, bai? Ferreñok, que es lia da, Tartuzar pinueko presidentia. Ortuzar, gure esan baleu, aurke es lia be, bardin-bardin izan zekian. Baina, EBB-ko presidente,
a la Murcia qué bella eres. Presenta Eraki diario eman. Eta herrixa servizia Eraki eman. Orduan. Orduan Leizaola jauna, zu beste alderdientzako botoa eskatzen ari zara? Ondo ulertu badut. Agina ba, agina. Ortu zarrak eskauta. Berak eskatu izuz hori. Personalmente, personalmente. Beste las dau emozin hori. Se beste ez dakate zerin. Gaixuak. Itzal. PNVek ez dan beste batek irabaztia, gatzaua da, txiki benegaz kongresuan ez da rapatzia. Alkate, baina ez da. Andres Leizaola, eskerrik asko. Analogia hona. Bueno, ostantzian ondo, gustora zaretita. Ba, ba, gustora gaitu. Kejari hori. Ez, dana ondo, eskerrik asko. Dana ondo. Botoi dana funtzionatzen dabe, zemen, Ba, Mikrofonuak ondo, eta, Ba, baina, bueno, ez dakit bat, zeatik, jakin min hori, edo... Zue gustora gotia nahi dugu, eta. Vale. Zuen planeniak arrakaztia eukitzia, eta. Ara. Ta, hobetzeko proposamen bat ekarri dutzen. Ara, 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 ara. Zinta, hu. Hor dakartu zu proposamena. Bai, bai, zuentzako beste tarte bat. Atal barri bat. Atal barri bat, ara. Bai, zuen tontak erixian partez, hau ipintzen baduzue, audientzisak aparra moruan egingo dugu gora. No, ara, ara. Entrente digarri xa da. Freska garri xa. Didotikua. Danaraka. Nu jarri leike. Hau, hemen duzu Josebari, Joseba, esai ez zuhartzeko mesez. Bere ala jarriko dut. Orduan freskagarria da, entretenigarria, ikusteko erraza, atsegina... Didaktikoa be, bai. Didaktikoare, bai. Honekin audientziak egingo dau, gola. Itxaferua gola. Pa. Edo PNV-ren ere baitzen moruan. Prest, prest. A ber, bai, uste prest daula. Apal, apalik, gaurkoaren eta gizartearen aurrean, Eusko Lur gainean zutik. Zutik. Eta Gernikako aritzaren azpian, azaben gomutaz, zerri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. Gure inigon karguaren zineitzia. Oso freskagarria, oso entretenigarria. Oio larrua epintzen dozta. Didaktiko ere, bai? Bai, bai, baita ere. Epintzen dozta, oio larrua. Euskadi osuari bezala. Audientziak orantza doiaz. Bai? Zutu zuigertzen. Ba, zerbait sumatzen da, eh? Ba. El hormidero kuak etorri dia denak ETV unora. Ongi etorri. Txingurri xan moruan. Ongi etorri denok. Intermedio kuak be, bai. Intermediakoak ere bai. ETV bate. Teleekonomiakoak ere bai. Oikes. Motos. Estan perdidos. Motos eta Wyoming sentitzen dugu. Eskerrik asko, Andres Leizaola. Izan ongi. Zintxia zuendako, gordeita. Ah, zintxia guretzako. Gordeita. Kopiak egiko zu etxian. Ba, kopiak egiko. Eta ikusten duzu nien audientzisa jaizten dela, ipini barriro. Vale. Start. Vale. Badoia. Osando, Andres. Ondo izan, Andres. Hau, bilduku eta eman egoztan, estera. Ez zintia, tapare bai. Sei, hola. Vale. Ondo izan, Andres. Aio. Aio.